inor. Eta gainera 5 minutu bakarrik falta dira sartzeko. Agian Aixak eraman ditu. Guazen jendera bilatzera. Vale, 5 minutuan hemen. Ez dago inor. Hemen ez da ere ez. Hemen ez dago inor. Hemen ez dago inor. Guk ez dugu inor aurkitu. Guk ere ez. Bueno, Amaia WhatsAppean dut gabe. Zer gertatzen da? Goazen diaga bat